bere tokia. Udako ikastaroei zuzenean eragin die pandemia egoera honek, udako ikastaroen eskaintza osoa berritu behar izan dugu, eta Iruñan hasi behar genituen udako ikastaroak, ekainaren 24an Iruñan hasi behar genituen ikastaroak, atzeratzea erabaki genuen. Aurrez aurreko eskaintza bai da gure indargunea, eta aurrez aurre landu nahi ditugulako udako ikastaroak. Ekainen ezin zenez, uztaila ere konplikatu ikusten genuen, guazen irailera. Irailean egongo gara udako ikastaroetan Iruñan. Bai aipatu, abuztuaren amaiera dela, irailaren hasiera, abuztuak 31, irailak bat 2 egun. 2 egunetan udako ikastaroen indar guztia metatuko dugu, 4 ikastarorekin. Ikastaro irekiak, praktikoak, interes orokorreko ikastaroak egin ditugula uste dugu. 2 egun hauetan landuko dugu Euskal Herria dekoloniala Iratzar Fundazioarekin batera. Etxe bizitza kooperatiben gaia ere landuko dugu beste mintegi baten. Visual thinking irakaskuntzarako teknika errez eta polit bat ere landuko dugu. Eta Eusko Kultur Elkartearekin horreagatik hasita Gerra Zibilaren ondorengo garaiak eta transizioaren garaia landuko duen beste ikastaro interesgarri bat ere izango dugu. 2 egunetan udako ikastaroak bizitzeko aukera eskaini nahi dugulako. Ikastaro laburragoak, irekiagoak eta gainera matrikula prezio berezi batekin. 10 eurotan udako ikastaroetan parte hartzeko aukera izango dugu. Elkarrekin eta elkarlanean sortutako eskaintza bada. Gure ustez, asmatuko dugu eta guztiok zaudete gonbidatuta. ueu.eus webgunean izango duzu informazio guztia. Izen ematea dagoeneko zabalik, talde txikiak hobetziko ditugu, hau da, aforo eta segurtasun neurriak jarraitzeko, beraz, adibili batzuk hasi direlako ja betetzen. Mila esker, elkarrekin egingo dugulako udako ikastaro